Aotxa.info. Gandean eraso bat eman zela, jakin izan genuen, eta, bueno, badakiguna da, neska adin txikikoa zela, biak bai erasotzaia, bai neska barainaingoa. Neskaren salaketaren ostean, hor zeukan informe medikoa eta dena, gizona atxilotu zuten, eta ordutara ja aske utzi zuten 200 metroko urruntzeko aginduarekin. Positiboki, ze gainera azken hilabetetan, bai jaiei begira, zen egon diren azken erasoetan, lanketa bat eginda, bereziki azkenengo jaiei begira, bai udaltzaingoekin formakuntza ikastaroak, zein, gainera ere herritarrentzako bai autodefentsa, zein beste formakuntza ezberdinak, eta orain arte egin ez den zerbait izan da, eta uste dugu udaletxeak horren ematen ari duen pausua garrantzitsua dela. Badakigu ere prestatzen ari dutela udal mailako barne protokolo bat, erasoen aurrean erantzuteko, eta behintzat uste dugu gutxinaka ari direla ere instituzioak hor pausuak ematen. Eta ere politikoki baloratzen dugu instituzioen deia herri mugimenduak egiten dituzten mobilizazioetara. Tamalez ikusten ari dugu egunez egun erasoak hor daudela, ez direla desagertzen, ere uste dugu behintzat azken aldean ikustezina zena ikusgai jartzen ari dela, eta hori ere positiboa bada, ez? Ez delako esparru pribatu batean geratzen, baizik eta horre zabaltzen da gertatzen ari dena. Eta gutxinaka gure ikuspegitik egin behar dugu horre herri presio bat, eta indibidualetik hasita, bakoitzaren formakuntzatik eta baita ere erasoak ikusten ditugun momentuetan gure parte aktibo hori ateratzen, eta gutxinaka formakuntza lana, ideologizazio lana, eta joatea ikusten horrelako erasoa publikoa agertzen direnak, ez dira bakarri direla, izebergaren punta bat, eta horratzean dagoela daudela kriston gauza pila, eta hoiei aurre egin behar diegula.